Behin neurri horiek amaituta, errepresio fase berri bat zabaldu da. Hori dela eta, euskal preso, errefuxiatu eta deportatuak etxeratzeko garrantzia nabarmendu zuten. Salbuespen legeak desagertzea nahi dute. Eta erabakitzeko eskubidearen aldeko konpromisoa berritu du gure eskuk itsasargia nazioarteko konferentzian. Itsasargiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukago. Portura iristeko itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema gure eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Osakidetzaren egoera larria salatzeko milaka lagun bildu ziren larun batean Bilbon, Gasteizen eta Donostian. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak ditutako protestan, Aiara Durreta. Osakidetzaren egoera larria, privatizazioa eta desegitea salatu zuten milaka lagunek. Osasun publikoaren herri plataformak manifestazioak deitu zituen larun bat goizean Bilbon eta Gasteizen eta arratzaldean Donostian. Gotzone Sagardui, osasun sailburua, egoeran erantzule jo dute eta gainera manifestazioetan bere dimisioa eskatu zuten. OPAk mobilizazio gehiago iragarri ditu eta bien bitartean maiatzaren 19erako eta 20erako sindikatu guztiek grebara deitu dute Osakidetza osoan. Pertsona elkartu dira larun batean Baionan euskalgintzaren deiari erantzunez. Ipar Euskal Herrian euskarak dituen trabak salatu dituzte eta hizkuntza politika berri bat abiatu behar dela eskatu dute. Dudari gabe abiaburuko leloa, ez? Azterketak euskaraz hori lotzen dena Euskal Herri osoan jende guztiak behar duen oinarrizko eskubide bati, euskaraz jabetzeko, euskara benetan bere egiteko eskubide horri, eta orokorrean bada euskalgintzaren Ipar Euskal Herriko euskalgintza osoaren eskari bat. Eskatzen duena hizkuntz politika sendoak egin daitezela euskararen alde. Uste dugu bere bizikoa dela, momentu garrantzitsua dela, kintan gaudela, nola bai? Euskal Herria Bildu gaurkoan ona etorri da aldarrikatzera euskaraz ikasteko eskubidea, euskararen lurralde osoan, Euskal Herri osoan, eta Ipar Euskal Herrian ere ikasleek euskaraz ikasteko eta azterketak noski euskaraz egiteko duten eskubide hori. Haratago, euskara hizkuntzaren koofizialtasunaren alde gu bokokatzen gira ostapenetik, eta hor dugu beste urrats bat, hor ikusten dugu mespresua beti erakusten dutela hizkuntza hori buruz. Hizkuntza politika eraginkorra izateko, euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatuko dituen kuadro berri bat behar dugu. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskara. Superamara bera aurtengo erreginaren kopako txapeldun bihurtu da. Talde donostiarrak igande honetan jokatu du finala Malagan Grano Jersen aurka. 31-25 irabazita.
Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gain nagusiari. Salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dutela aldarrikatu dute presoen senideek asteburu honetan Bilbon. Euskal presoak, errefuxatuak eta deportatuak etxeratzeko garrantzia nabarmendu dute. Argi daukagu zer gelditzen den egiteko dispertsioaren amaieraren ondoren. Senideok gaur Bilbon adierazi nahi dugu presoak, errefuxiatuak eta erbesteratuak etxera itzultzeko prozesuak garrantzi handia duela. Legeak aurreikusten duen ibilbidearekin adostasunean. Errespeta daitezela haien eskubideak. Guri dagokigunez, gure laguntza ematen eta gure eskaerak lau haizetara zabaltzen jarraituko dugu. Aro berri batean sartzen gara. Orain, salbuespen legeek behin betiko desagertu behar dute. Gure senitartekoek etxera itzultzeko bidea burutu dezaten. Horrek, zalantzarik gabe, herri honetako bizikidetza eraikitzeko prozesuan aurrera egitera eramango gaitu. Erabakitzeko eskubidearen aldeko konpromisoa berritu du gure eskuk. Erabakitzeko eskubidea erabiltzea, burujabetzak lantzea eta lurraldeen arteko lankidetzan sakontzea eginkizun kolektibo bat dela nabarmendu du. Itxas Argia nazioarteko konferentzian egin du. Duela 10 urte sortu zen gure esku. Lehen agirraldia hementxe bertan egin gendun, Fikoan. Eta aldarrikapen eta erronka bat plazaratzeko. Herri bat gara, erabakitzeko eskubidea dugu eta herritarron garaia da. Gure ustez, gure etorkizun politikoa erabakitzea ez da soilik gure eskuren helburua. Euskal herritarron gehiengoarena ere bada. Batetik, garrantzitsua iruditzen zaigu burujabetza ekimenak indartu eta bultzatzea. Elkarlanaren bidetik. Bestetik, lurraldeen arteko sinergiak eta lankidetza bizkortzearen beharra ikusten du gure eskuk. Itxas Argiaren laguntzaz, norabidea argiturik daukago. Portura iristeko, itxaropena inoiz baino osoago. Erabakitzeko eskubidea eta burujabetza erdigunean jartzeko eta jarriko diren garaiak datoz. Elkarrekin egiteko bidaia da. Har dezagun bidea. Har dezagun etorkizunaren lema gure eskuetan. Elkarren eskutik lortuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Osakidetzaren egoera larri azalatu dute larunbat honetan milaka lagunek Gasteizen, Bilbon eta Donostian. Osasun publikoaren aldeko herri plataformak deitu zuen protesta. Gotzone Zagarduiren dimisioa eskatzen dugu, baina Gotzone Zagarduiren dimisioa ez da nahikoa. Egiturazko aldaketak ezikitzen ditugu. Un de propaganda barata, donde juegan con las palabras y las retuercen para confundir. Cuando nos hablan de sostenibilidad, realmente están hablando de recortar. Cuando hablan de participación ciudadana, lo que realmente dicen es que la ciudadanía se cure sola. Gaur 8 maiatzaren lehena izango da. Izan ere, ELAk langileen nazioarteko egunean egingo ditu manifestazioak iragartzeko prentsaurrekoa egin du. Eta bertan izan da Aiara, konta iguzu. Osakidetzaren egoera larria, privatizazioa eta desegitea salatu zuten milaka lagunek. Osasun publikoaren herri plataformak manifestazioak deitu zituen larun bat goizean Bilbon eta Gasteizen eta arratzaldean Donostian. Gotzone Zagardui osasun sailburua egoeran erantzule jo dute eta gainera manifestazioetan bere dimisioa eskatu zuten. OPAk mobilizazio gehiago iragarritu eta bien bitartean maiatzaren 19erako eta 20erako sindikatu guztiek grebara deitu dute Osakidetza osoan.
Hortengo leloa, borrokan irabazteko, eta zergatik aukeratu dugu borrokan irabazteko. Batez ere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Borrokari gabe, borroka sindikali gabe, grebari gabe, ez dago lorpenik. Hori, greba hoiek hitzarmen onak ekartzen dituztela. Eta hitzarmen onak dauden bitartean, eta hitzarmen eta ekarpenak lortzen ditugun enean, herrialde hobe bat egiten da. Arabako mahastiak zor marka defendatzeko bildu dira Lakua aurrean. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean bildu dira Arabako zenbait ardandegidun EAEko auzitegi nagusiaren autoaren aurka. Gasteizko Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren aurrean bildu ziren babesgabetasun eta desberdintasun egoera salatzeko. Arabako mahastiak zor markaren alde dauden ardandegidun arabarrak eta Abra elkartea Lakua aurrean bildu dira izendapen berria defendatzeko. Gure eskualdearen etorkizunaren alde lelopean EAEko auzitegi nagusiak aurkeztutako autoa salatu dute. Horrekin batera Eusko Jaurlaritzaren jarrera gaitzetsi dute. Jaurlaritzak autoaren aurka elegiterik ez jartzea erabaki du. Eusko Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Gu enpresa librea gara eta badugulako gure eskubidea gure enpresen erabakia defendatzeko. Eta ikusten ari gara bakarri gaudela enpresa hundien azpian eta ikusten ari gara ez dugula Eusko Jaurlaritzaren laguntzarik. Triste gaude, baino ez etxita. Gogoa ditugu gure aldarrikapenak aurrera eramateko eta hurrengo pausoak ba izango dira epaiaren erabakiaren zai egon eta epaiak segun ze erabaki hartzen duen gure errekursoaren aurrean ba hurrengo pausoak ematea. Abra elkarteak ordea zenbait alegazioa aurkeztu ditu. Azaltzen duenez, zormarka bakoitzak gune geografiko desberdina du, eta aurkeztutako txostenek ez dute zehazten zein diren Errioxako markak jasango dituen ondorioak edo kalteak. Abrak beraz autoa atzera botatzea eskatzen du alegazio hauekin. Horrekin batera, elkartea Atzeintxo RG plataforman, sinadurak biltzen ari da Arabako mahastiak zormarka defendatzeko. Eusko Jaurlaritzaren erabakiaren ostean elkarretaratzea egin dute Lako aurrean eta ordezkariek aldarrikatu dutenez, zormarka propioa izateko eskubide osoa dute. Elak deituta greba ziklo berri abiatu zuten Bizkaiko zahar etxeetako langileek ostiralean. Sindikatuak ohartarazi duenez, patronala ez da negoziatzera jesarri 2021 bateko urritik. Gaur goizean goizetik protestak egin dituzte Bilbon eta horiek trafiko arazoak sortu dituzte. Aiara. Greba ziklo berria ELAk deituta Bizkaiko zahar etxeetan. 13 eguneko grebaldia abiatu dute. Sindikatuak azaldu duenez patronala ez da eurekin bildu 2021 urritik. Eta ELAren eskaerak hainbat dira, besteak beste, plantilla handitzea, lan baldintzak zahar etxe publikoko langileekin parekatzea, ordezkapenak lehenengo egunetik egitea eta lanaldi osoko kontratu gehiago. Hondakinen arira berriz, Urretxu Zumarragan plastiko erraustegi bat ezarri nahi dutela salatu dute. Urretxu Zumarraga bizi plataformak kezka adierazi du herriko lurretan plastik energi enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa duela eta. Urretxu Zumarragan plastik energi enpresak hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazioa jartzeko asmoa adierazi du Esprilurren jabetzakoa den Arcelorren lurretan.
Instalazio horrek valorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak errez beste sustantzia batuetan bihurtzen ditu. Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina, Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errausketa prozesutzat hartzen dutela pirolisia. Hori ala ez litzateke birziklatze prozesua. Urretxu Zumarraga bizi plataforma kezka agertu du proiektu horren inguruan eta salatu du Arcelorren egin nahi dutenari errausketa ez den beste modu batera deitzea herritarrak engainatzen saiatza dela. Pirolisia zertan datzan aztertuz gero gai kimikoak beroaren bidez deskonposatzen dituen teknika bada eta gasak erretzeko eta hozteko prozesuetan substantzia kimiko ugari sortzen dira. Prozesu kutsagarri izanik osasunarentzat baita ingurunarentzat ere. Bada Plastik Energia enpresak urtean 30.000 tona plastiko baino gehiago pirolizatu nahi ditu Urretxu Zumarragan. Urretxu Zumarraga bizi plataformak enpresak Andaluzian dituen proiektuen datuak lortu ditu eta instalazioak diosina eta furanoak bezalako substantzia kutsatzeak esurtzen dituela ondorioztatu dute. Gainera pirolisi bidezko instalazio hau Arcelorreko lurretan kokatu nahi dute, Urretxu eta Zumarraga herrien erdian. Plataformak salatu du inguruko auzoetako bizilagunei plastikoa erretzen duen eta osasunerako kaltegarria den erraustegia jarrene dietela metro gutxira. Eta biztanle kontzentrazio handiko lekuetatik hurbil jartzea ardugabekeria galanta dela iruditzen zaie osasun publikoaren ikuspegitik. Erdiz bizirik elkarteak hiriburura eneman du asteburuan Nafarroako Magna Magnesitas enpresak baztanen eraiki nahi duen meategi proiektuaren aurkako aldarri ozena. Jendetza bildu zen Iruñako Alde Zaharreko eta Bigarren Zabalguneko kaleetan proiektuak geldiarazi dezatela eskatzeko. Erdizko meategi proiektua lurraren aurkako erasoa dela salatu dute eta Nafarroako gobernuari eskatu diote bertan bera utz dezala tramitazioa. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz Bizirik elkarteak mehatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko mehatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein mana izaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi. Ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta bueno, indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntzitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroko gobernuan erdizeko mehatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetza ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula holako mako proiektu suntzitzailek onartuko, baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko egun aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizitik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, baztandarek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gainere, Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintzea espazio hori edo esparru hori eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea eta UGPA tramitazioa bertan bera uztea. Erdiz Bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, baztan ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Etxarri Aranazko Andramari ikastolak Sakarako mankomunitatearekin elkaranean, Emal Arnaza gureari jardunaldia antolatu du 2023ko Nafarroa oinezen testu inguruan. Bertan, hezkuntza eta euskara uztartuko dira. Kike Amonarriz, Idurre Eskizabel edo Nora Salbotz adituek hartuko dute parte besteak beste.
eta bestea lotuta egonen da euskarazko irakaskuntzarekin, baina hor bestea fokua arnazgunetan jartzen bagenuen, oraingoan jarriko dugu Nafarroan. Nafarroa garaian de eredua nola dagoen, ze zailtasunak dituen, zonifikazioa, mugaz gaindi, eta hau eginen dugu ere sarez gaindiko ikuspegi batetik. Arau batzuk badaude eta arau horienak gero moduta. Duten lana izango da horien. Gasteizko gaztetxeak 35 urte bete ditu. Aste honetan Gasteizko gaztetxearen 35. urteurrena izango da eta hainbat ekintza antolatu dituzte. Egitarau zabala antolatu dute aste honetarako. Kontzertuak, lantegiak, mural margoketa kolektiboa eta bazkaria besteak beste. Era berean 100 urte bakarrik ezin da dinamikak ere parte hartu du. Kainakai, Dupla, Willis Drummond eta Roten Amairu izango dira Gasteizko jaietan. Hiriko gazteek Aihotz plazan izango diren taldeak aukeratu dituzte udalak Instagramen egindako inkesta baten bidez. Kontzertu guztiak gaueko 12:00 izango dira. Abuztuaren bostean Kainakai izango da, 6:00 Dupla, 7:00 Willis Drummond eta 8:00 Roten Amairu. Txarrenetan, juntoan izango nauzuetanetan, larun batetan, tastelen goizetan, berdin maite zaituzte benetan. Fan zinema jaialdia ospatuko da maiatzaren 5-13. Bilboko zinemaldi fantastikoak 47 saio eskainiko ditu eta Europa mailako 3 estreinaldi eta estatu mailako 4 nabarmentzen dira horien artean. Euskal zinemak ere leko izango du bertan, film laburren saioan besteak beste. El Fant está de vuelta. Muchísimas gracias. Oh.
caza y se rompió. ¿Pero qué pasa? ¿Que no me crees? Ese tonito. Cuidado. El fantástico caso del golem. Mi padrastro le gustaba hacerse el chulo haciendo chapuzas en casa y con el martillo. Bela Rivero bai esan huesaia estrellatuko du Ameka Telebistak apriaren 26an kolpez kolpe saioaren barruan. Emisioa asteazkenero izango da bai telebistan eta baita sareko plataforma ezberdinetan ere. Usue Bereziatua, Aitor Altuna eta Usue Monarriz izango ditu protagonista. Bela Rivero bai esan, Bela Rivero bai esan, Bela Rivero bai esan, Bela Rivero bai esan, Bela Rivero bai esan. Usted gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ui, ez da diru, Bela Rivero, diru arazoak ditu. Gainera, sekulako zorra daukaguta, ez da gehiak sartzen. Eta hori da, gure diru sarrera bakarra? Horrengoan, enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Eta kiroletan, bularreko minbiziaren aurkako lasterketa izango da Gasteizen maiatzaren 21ean. 3.000 emakumeek Gasteiz zeharkatuko dute 5,5 kilometroko ibilbidean. Parte hartzaile guztiek 016 zenbakia eramango dute. Zenbakia indarkeria matxista salatzeko telefonoa da hain zuzen ere. Ibilbidea Mendizabalan hasi eta amaituko da. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan Ion Etxeberria Ikeraneko zuzendariarekin izan gara. Erdiak iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Ion Etxeberria Ikerlaneko zuzendari nagusia, ondo etorri. Eskerrik asko. Gurera. Eta hasteko eskuartan dituzuen proiektuez arituko gara, egitasmoez, eta hor bestak beste zibersegurtasunen arloan urrats berri bat iragarri zenuten orain ezain beste, badugu hor bik enpresa bera, oraindik entratu eztenarentzat zer da? Horbik Cyber Security da enpresaren izena, ez? Eta esan duzu moduan berriki sortu dugu. Enpresa honen helburua da zibersegurtasuneko nolabaiteko ebaluazio lanak eskaintzea enpresei. Eta azken finean, euren produktuen zibersegurtasuna bermatzea nolabait, ez? Zibersegurtasunaz pentsatzen dugunean, normalean pentsatzen dugu ordenadoreak, enpresak, baina produktu gero eta gehiago konektatu da zuzenean internetera, makinak, aerosorgailuak, etxeko oskailua, eta horri be, nolabait, ziberseguruak izan behar dira, ez? Ezken elektronika bat eramaten daue, eta elektronika hori ebalatu behar da ikusteko benetan segurua da, ez? Orduan, hor biken lana da, enpresa desberdinetako produktu elektronikoak interneteraa konektatzen dienak,
ebaluatu eta ziberseguruak dien sigilu bat jartzea. Eta horretan lanean ari diren, bueno, enpresa eta bestelako ekimenen artean, ez, zer egiten du bereziki berezi horbik bera? Bai, zibersegurtasuna munduan, gainera hemen Euskal Herrian ekosistema sendo bat daukogu, enpresa desberdina ditugu, Orbiken lekua oso konkretua da ekosistema horretan, ez? Azken finean da produktu elektronikoaren zibersegurtasuna bermatzea, ez? Azken finean badauz beste zenbait enpresa, ba enpresen edo ordenagailuen zibersegurtasuna bermatzeko lan egiten dabenak eta gure kasuan ba elektronikako sistemenak, ez? Euskal Herrian dakogu elektronikako sektore garrantzitsua, sendo bat, indartsua, eta produktu horrek gero eta gehiago, adibidez, ba, ez dakit, ba, igogailu bateko elektronika guztia, aerosorgailuak sortzen dituzten elektronika kontrolatzeko kontrol guztia, guzti horrek gero eta gehiago konektatzen dira internetera, eta horrek be babestu behar ditugu, ez da, Orbikek ematen daren zerbitzua da, elektronika hori garatzen eta saltzen daren enpresei, nolaiteko zibersegurtasun maila bat bermatzea. Agian maila horrekin ere lotuta badago horbestak beste ez aipatzen da nola nazioarteko arauekin badatorren zigilu bat ere ez, emango zaiela enpresei edo. Eta hor zigilu horrek zer da albietuko duena edo zerraiti da importantea hori? Bueno, azken finean, gaur egun enpresa guztiak saiatzen die euren produktuak alik eta zibersegurunak izetea. Momentuz ez dago indarrean zibersegurtasun hori nolabaiteko maila definitzen dauena produktu bakoitzarenako, baina esan duzu moduan prestatzen dabitz nolabaiteko araudi bat horretarako eta espero da bi hiru urte barru derrigorrezkoa izatea edozen produktu elektroniko internetera konektatzen denean edo sarea konektatzen denean, ba arau horrek ezartzen dituen maila gutxengo maila horrek betetzea, ezta? Orduan, bueno, ba gaur egun borondatez pasatzen dituzte edo egiten dituzte holako ebaluazioak, baina hemendik bi urtetara derrigorrezkoa izango denez, baina gero eta enpresa gehiago hasi dira prestatzen, manolaen merkatuan euren kokapena sendotzeko, eta horretaz gain, bueno, ez da bakarrik babestea produktuak ez lapurtzeko informazioa, edo produktu horrek gaizki funtzionatze bat ekiditzeko, ez? Baizik eta holako edozein kasu gertatzen denean, erreputazio arazo bat sortzen da enpresaren dako, bai ez, orduan enpresa proaktiboak izaten dabeiz, babesteko, zibersegurtasun inungo arazorik ez izateko, ez? Zibersegurtasunaren ekosistema bera handitzen doan enean, ez eta oraindik ere derri gerrezkoa ez izan, garrantzitsua izango da, ez, enpresak prest agertzea alako eskarien aurrean. Berez, badabitz, ez, ezken finean, gehien bat, kritikoak dien sektoretan, ez, gaur egun gure adibidez, gure sare elektrikoa, etxeetara, enpresetara iristen den argindarra, sare batzutatik dator, ez da, sare horrek kontrolatzeko elektronika erabiltzen da. Norbaitek hakeatuko balu produktu elektroniko horrek, argindar barek geldituko gainak, ez? Horrek eragin zuzen aukeko zen gure bizitzetan, eta baita, enpresa ezberdinen reputazioaren gan, ez? Oso proaktiboak izaten dabitz, adibidez, sektore elektrikoan, eta oso aurreratuta da zibersegurtasun mailan. Eta zentzu honetan hasteko, ez, fokua Euskal Herrian bertan jarri duzu, ez, nolako garrantzia du, eta bueno, zuek ere alaxe egiten duzuelan, ez, baina, bueno, ez, tokitik eta nazioartera begira jartzeak alderantziz izan beharren. Hori da. Gure kasuan, ikerlan arrasaten kokatuta dago, eta ikerlanen nolaiteko fakturazioan euneko laroia Euskal Enpresekin egiten dugu, ez, horretaz gain, zenbait multinazionalekin lan egiten dugu, General Electric, Airbus, Telefonica eta beste horrekin, baina euneko laro goia bertako enpresak di, ez? Eta aurretik esaten gabe moduan, elektronikako sektore garrantzitsua dauko gurean, eta gure lanan lehenengo sektore horrei erantzutea da, ez? Demanda bat daukagu, enpresak zerbitzua eskatzen dabeiz, baina bai daukagu bai ambizio hori, azteko, ez da, azkenean horako Orbikek atzetik laborategi bat eukiko, akreditatutako laborategi bat, eta mundu mailan 8. izango da, Europan 4. Orduan, ikusten dugu merkatua azteko Euskal Herria izango dela,
baina zalantzarik barik ba aukera aukiko dugu ba Euskaditik kanpora bai saltzeko gure zerbitzuak, ez? Bueno, baiteko utxune bat ere agian badela hor eta bueno, ez aipatu zuen ziberte segurtasunaren premia ez duten hainbat produktu edo zelan benetan konturatzen ez garen arren eguneroko bizitza baduela eragina eta bueno, zentzu horretan produktuei etengabeko jarraipena egiteare proposatzen duzu Orbikekin hori ez, esan bezala ez, ikusten dugu zer duen zibersegurtasunarekin loturan, baina zintzu dira normalan agertzen diren mehatxuak, edo nolako erasoak edo dira ohikoenak? Bueno, azken finean bi eraso mota edo bi eraso mota egon daiteke lotuta zibersegurtasunarekin. Alde batetik, informazioa lapurtzea, ez? Nolabait, ba, produktu elektroniko bagaratzeko ordu pila bat inbertsioa handia egin behar dira, eta gainera aplikazio bertako ba, informazio konfidentziala goten da gordeta produktu horretan, ez? Orduan nolabait kanpotik norbait sartzen baldin bada, ba, informazio hori lapurtu ahal izango leuke, ez? Ta azken finean horrek ba galera bat sortuko leuke enpresa horrei eta beste batzu abantaila bat emon, ez? Eta beste alde batetik ba nolabait kanpotik eragina baldin badugu bai provoka balduguna da gaizki funtzionatzea ekipori, ez? Azken finean nolabaiteko ba kalte baten joan jako eta badibidez aerosorgailu baten elektronikara sartzeko gaitasuna baldin badaukogu, aerosorgailu hori gelditu aldugu eta orduan produkzioa ba gutxikotuko izan eta horrek ba galera ekonomikoak sortuko leuke, eh? Orduan basikamente informazioa lapurtu eta gaizki funtzionalaztea dira mehatxuak, ez? Eta mehatxu horrek gainera ba produktua diseinatzen dozunean edo diseinatzen dugunean gure bezeroekin batera, ba kontutan edukitzen ditugu asko eta asko. Baina mehatxu horrek evoluzionatzen dute, ez? Eta gaur egun existitzen ez diren mehatxuak existituko dira mendik urteetera, bi urtera eta etorkizunean, ez? Orduan, hori da azkenien guk lagundu alduguna gure bezeroai, bere bizitza ziklo guztian mehatxu horrek agertzen diren neurrian, eta albaldin bada agertu horretik produktu horrek babesteko, ez? Eta, bueno, ez, kontu guztiak aintzat hartuta, une honetan Orbik enpresa bera ez zein egoeratan aurkitzen da, edo noiz egongo da guztiz martxan? Bueno, martxan badaukagu ja, duela aste batzuk ja, ba, hiru langile dauz lanean bertatik, ikerlan bertatik beste bi pertsona be, nolait, babesa moten gabitzen enpresari, eta hori dabe, hasierako fase horretan, bi helburukin, alde batetik, ba, lehengoko kontratuak Orbiken bezeroekin ja izten, eta bigarrena, ba, laborategia, ba, akreditatzen ari garen laborategori, ba, preste egon dadin, ba, lehengoko ensaio horrek egiteko, ez? Gure aurreikuspena da, aste gutxitan ja hori ja martxan egotea, gure bezeroei ja zerbitzuak emoten astea, eta urtean zehar, urtean mailerako, espero duguna da, 7 langile eukitea enpresa honek. Jarraituko dugu orduan gertutik prozesua, eta bueno, ibilbidea bera. Eta beste gai bati helduta datuen ekonomiaren esparruan, Mondragon Asamblearekin batera orain gutxi ere egokia plataforma aurkeztu zenuten, ez? Kasunetan honek zer dakar? Bueno, kasunetan adimen artifizialan esparruan egon goineke berbetan, bueno, gure azken finean, azkeneko urtietan egundoko bilakaera eukida adimen artifizialak, ez txat GPT sortu denetik bakarri, baizik eta urte askotako bilakaera bada, eta baina azken urte honetan, hilabete honetan, nolabait esplosio bat egon da, ez? Esplosio horren arrazoi desberreina dauko, nolabait bata da, nolabait datu asko daukagula, azkeneko urtietan produktu gero eta gehiago konektatu ditugu zarera eta datu pila bat jasotzen gabitz, orduan datuen dispozizioa da arrazoietako bat, adimen artifiziala iteko datuak behar ditugu lako. Bigarrena da, algoritmoak, adimen artifizialen algoritmoak, bai, evoluzio bat izan daue, nahiz eta gehienak 50. markadatik, 60. markadatik, baina nolabait lantzen ari ginen, baina azkeneko urtetan be, evoluzio bat eukidabe, eta azkeneko faktorea oso garrantzitsua adimen artifizialaren esplosioan, bada, zera, kalkulo edo prozesamentu kapazitatean, bebai, asko merketu dala. Orduan, hiru faktore horrekin, gertatzen da biena, adimen artifiziala leku askotan sartzen da biela momentu honetan, ez? Nire lankide batzukin berbetan, ondala urte batzuk, adimen artifizialaz berbetan gauen nien, imaginatzen gauen mundu bat, ba, robot batekin eta robot adimentsu batekin, ez? Eta ez da hori gertatu. Gertatzen da biena da, adimen artifiziala demokratizatzen da eta edozein produktutan sartzen da biela. Gure etxeko oskailuan,
gure automobilean eta baita edozein egunero erabiltzen dugun produktutan, ez? Orduan, bueno, eta adimen artifizial horrek ba nolabaiteko modu desberdinetan aplikatu alda, ezta? Konkretuki Mondragon Assembly-ekin indugun aplikazioa nolabaiteko saretzen die nolabaiteko instalazio desberdinak, azkenean daukagu produkzio instalazio desberdinak, eta bertan adimen artifiziala aplikatzen da produkzio prozesuak optimizatzeko, eta adibidez, akatsak edo faioak noiz egongo dien aurre ikusteko. Bueno, honek aplikazio honek daukan berezia da, lotzen ditugula zenbait instalazio leku desberdinetan dauzela, sare bat sortzen dugu euren artean, eta batek ikasten dagoena beste erakusten dut. Orduan, nolabaiteko da, ikasketa saretu bat. Ez? Eta hori da azkenean, ze bantaia doko, bi bantaia doko. Alde batetik, datu gehiago doko hau ikasteko, orduan, lehenago ikasiko algoritmoak eta lehenago emango esku bere erantzunak, eta bigarrena da, askotan instalazio bakoitzan datuak konfidentzialak izaten diela, eta ezin ditugula partekatu. Orduan, instalazio bakoitzak ez dau bere datu konfidentzialak partekatzen, bakarrik ikasi dauena. Orduan, nolabait ikasketa horrek, itzen dau, sistema guztiak bizkorra evoluzionatzea. Zentzu hortan beraz ez, tasarea aipatu zula datuen ekonomiak berak elkarlanetik ere, esan genezake asko badaukala. Bai, azken finean datuaren ekonomia edo adimen artifizialan eda itzuliz, Euskal Herrian ekosistema garrantzitsu badauko, bai, adimen artifizialan inguruan, zentro teknologikoak, unibertsitatea, enpresak, eta duela bi urte inguru elkartea sortu zen, BAIC, Basque Artificial Intelligence Center, eta nik uste dut, nolabait lortzen gabitzena da bai, elkarte honen bidez, nolabait indarrak batu, ez bakarrik ikerketarako, bezik eta ikerketa hori transferitzeko industriera, eta baita erronka handi badaukaguna dela talentuaren inguruan, ez? Nola edukazioan, eta nola, zera, unibertsitateen mailan lortu aldugun garatzea pertsona prestatutako pertsonak eta kantitate nahikoan behar guztiak asetzeko, ez? Hori delako erronka garrantzitsuenetako bat. Gainera justo lanildoa bera, ez? Zuek modu nabarmenean hobetu edo horretan bueltan lan egiten izan zarete 50 urte beteko dituzue aurkin. Beraz, esan genezake eta orain ez, ekosistema zaritu zarela hitz egiten nazioartean konpetitzeko garrantzitsua dela ez bertoko ekosistema bera. Argi, ez gaur egun, gure bezero guztiak, zango nauke ez, bakarrik gure bezero, baizik eta Euskal Herriko enpresa praktikamente guztiak mundu mailan konpetitzen daue, ez? Azken finean, lehiakorrak izan behar den mundu mailan, horretarako teknologia behar daue, beste edozein herrialdetako enpresen bizela, lehiatu alizateko eurekin, ez? Orduan, bueno, gu zentru teknologikoak eta konkretuko ikerlan, enpresa horien partnerrak gare, gure ganatzen dugu teknologia eta garatzen dugu mundu mailako partner desberdinekin, unibertsitateekin eta beste zentruekin Europa mailan, eta gero teknologia hori transferitzen dugu enpresetara euren lehiakortasuna hobetzeko, ez? Azkenean, elkarlan bada, normalean gainera, elkarlan hori epe ertainekoa izaten da, emaitzak ematen ditu ez lehenoko gunea, baizik eta, bueno, azkenean, tarte baten ostian, astean da emaitzak emoten, eta, bueno, gaur egun gure bezero garrantzitsuena, mundu mailan lehiatzen dabitz, eta mundu mailako posizio zamentu oso hona dauki, esateraterako, Orona bat, edo CAF, edo Ingeteam, edo beste Fagorra esate bat, ez? Azkenean, mundu mailako enpresak euren nitxoan, oso lehiakorrak eta lidergoa daukaten, ez? Ez baina horre, aipatu gu nola adimen artifiziala bera, edo zein espartan topatu aldugun gaur egun, alaren, zer alor espezifikotan erabiltzen da gehien bat, hor zer nabarmentzen da, agian kopurari berari begiratuta? Bueno, industrian sartze hori nolabait barrixa da, oin sartzen da, bera, azkeneko 10 urteetan egonda prozesu bat industria mailan gehien bat makinak, sistemak, zarera konektatu eta datua jasotzen, digitalizazioa esaten duguna. Digitalizazioak azken finean, iten dagoena da, ekipo horrek zarera konektatu eta holan informazio gero eta gehiago pilatzen dugu eta ezagupen gehiago dugu. Eta hon ja, gauz fase baten, datu horrek aprobetsatzen gabitzela, zertarako, adibidez, akats bat aurre ikusteko, edo produkzioak optimizatzeko, efizienteak izateko. Orduan, poliki-poliki zartzen dabe, azken finean, evoluzio nahiko, zera, lineala izaten dabil, poliki-poliki izaten dabil,
Eta, bueno, nik esango nauke, gaur egun, adimen artifizialak aukerak ditula praktikamente aplikazio sektore guztietan, eta nun aplikatzen dabel, ba, nolabait, interesa ikusten dabeitzen aia epemotzera, eta ausartenak izaten dabeitzen enpresetan, ez? Nolabaiteko probatzeko bilurrik ez daukienak, ez? Eta nik or, gure bezeroen artean hori somatzen dut, ez? Aurrera pausoak ematen dabeitzenak, ia produkzioan sartzen dabeitz, ez? Mondragon assembly bat adibidez, ez? Ba, ausardia horreaz, eren produktuan sartzen dabeitz, ez? Ba, ez, ia da, badela lanarloa eta ian asko etorkizunera begira dagoena etengabe, ez? Aian unean baino. Eta horrekin lotuta ere, ez? Badira hor, adituak esaten duten alkaien alako automatizazioek, ez? Behar ginen gan, bueno, kalteak, eola maldintzak eurak eukertu itzakeni, baina badira ere, ez? Beste hainbeste aditu kontrako bueno, ez, kontrako egoera ere eta langileak laguntzen ditula esaten duenik, ez, arlo horretan ikerlanetik nola miratzen diozu esparru horri. Bueno, argi eta garbi, lan mundu eraldatu ingo da, hori ez dago inungo zalantzarik, azken finean ba, adimen artifizialen evoluzio horretan, nolabait makinak ikasten dabitz gizakiok iten dugun gauzak iteeko, baina etorkizunen beste gauza batzuk be gu gai ez garenak iteko izen gai izango dira, ez oso kompleksua direlako adibidez, ez? Orduan, bueno, eraldaketa nabarmen bat egongo da mundu lan munduan eta izango da, ba, balio erantzi txikiena edo automatizatuenak ba desagertuz joango dela, makinak eingo dituztelako, ez dagoelako beste gizakiok ez dugula beste balio erantzirik emango, baina sortuko die beste lan batzuk, nolabait, ba adimen artifizialokin lotuta, adimen artifizial hori be garatu beharko delako eta makinak be garatu beharko dielako, ezta? Orduan, bueno, nolabait duela hamarkada asko gertatu izan moduan automatizazioekin eta robotikarekin, ba lan mekanikoa makinek ordezkatu zabien, ez? Robotek eta bar neurri handi baten ta gero ta gehiago ematen dabil, baina norbaitek fabrikatu behar ditu robotak eta norbaitek mantenitu behar ditu eta bar ta. Orduan, bueno, ba, ziurazki, urrengoko hamarkadetan sortuko dira lanpostuak gaur egun imaginatzen ez ditugunak. Eta gaur ezagutzen ditugun asko, desagertu ingo dira, bai, ez? Bai, ez badala azken prozesu edo, ez, gizartaren prozesua bera horrela izaten ari da etengabe eta horrekin lotuta ere, ez, orain gutxi ikusi zintugun gaztez inguratuta, 300 etorkizuneko ingeniarirekin izan zinen, eta nola ikusten dituzu belaunaldi berriak, ez, aipatzen zabiltzan erronka guztiei heltzeko eta ia da, ez, prestakuntzak eros eta hobeak ere badirela, nola reparatzen diozu horri? Bueno, seguramente gure industriak eta gure ekonomiak daukan erronkarik nagusinetako bat talentoarena da. Ez azken finean, enpresen letik aukera asko ikusten die, nolabait, ba, aktibidade ezberdinak eramateko, baina gabezi nabarmen bat daukagu zenbait perfiletan, ez? Perfil, sobretu, esteam esaten den horretan, ba, ingenieria, matematikariak eta abar, ez? Hori izango da, seguramente, urrengoko urtietan gure evoluzioa bilakaera ekonomikoa baldintzatuko dauen baldintzarik nagusiena, bai? Ze gertatzen da, belazkenean, evoluzio demografikoa alde batetik, ba, gero eta pertsona gutxiago jaiotzen dira, eta azkeneko hamarkadetan hori nabarmena izan da, eta pertsona horrek, ba, pero eta pertsona gutxiago iristen dira mundu labola dela. Eta beste alde batetik gertatzen da beste fenomenoa da, aukeratzen dien karrerak, ba, nolabait kostatzen da erakargarria egitea teknologia mundu hau, ez? Orduan, beste karrera batzuk, ez dakigu zegaitik, ba, erakargarriagoak edo izaten da, ez? Orduan, erronka doblea da, ez? Pertsona gutxiago eta gainera, ba, erakartasun mugatuakin, ez? Bueno, segurazki, ba, lan asko egiten gabe, eta segurazki askoz gehiago beharko dugu etorkizunean, baina, bueno, nolabait, erakargarria guakiten, egueto saltzen, ba, gizarteari, ba, lan mota honek ze ekarpen daukien, zaskenean, ba, nolabaiteko lan mota ba, oso baldintza honetak egiten dienak, nolabaiteko, ba dauke beste balio bat lan horrik, ez? Eta beste alde batetik, beste lan bat, erakartzeko gai zen berko gare, kanpotik be talentoa, ez? Zentzu horretan, datu bat, ez? Guk ikerlan azkeneko urtietan inkorporatzen dugun pertsona artean, batetik hiru ja Euskal Herritik kanpo dator, ez? Ordan, bueno, etorkizunean ba gure ekonomia martxan jartzeko eta gure enpresa daukien behar teknologikoak asetzeko segurazki ez garen nahikoa izango hemen bizi garenok, baizik eta erakargarriak izan beharko gare kanpotik talentoa ekartzeko da, ez? Bueno, hemen
hemendik eingo dugu alako deialdi batez gazteei animatu daitezen alako esparruetan, ez, aritzera. Eta bukatzeko Jon, bueno, Elena aipatu dugu tarteka, ez, nola 2024. Urtean Ikerlanek 50 urte beteko dituen mende erdia, arin esaten da, baina ez da gutxi, nola iritsiko zarete bertara. Bueno, ba oso gogotsu, ezta? Azken finean santu duzu moduan ospakizun politxa, garrantzitsua, 50 urte. 1974an, ez? Sortu zen Ikerlanen Arrasaten, ba, nolaiteko visionario batzuk ikusi delako etorkizunean teknologiak izango zen garrantzia, ez? Bost hamarkadan ondoren, ba, hor jarraitzen dugu, ba, zera, ez? Teknologia punta enpresetara eramaten, enpresen zerbitzutara, eta ba, permanenteki, 50 urte nolaite aktibida honetan egoteko, permanenteki transformatuz joan behar izan gazara, ez? Da, Ikerlanek transformazio permanente bat eduki dau, hortan gabetzen bebai, lan mota berrixak zera, ba, frogatzen, teknologia berriak erakartzen, eta nik esango nuke, ba, osasun oso honakin, eta oso gogotsu, ez? Azken finean. Ba, ospakizun horiek ikustera zain, hemen dutzeko dugu elkarrizketa, mila esker galurekin izatearen. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudera eskuragarri. Gero arte.